karo, hemen, tio Benitxok eta tabernie beukia, bien. Baina, tio Benitxo bizitzan, amen. Bai. Da, nati jenetxien, zan tabernie. Ah, bale. Etzan, Esan neurena. ba, Hortuzarrena zan. Bale. Hortuzarrena zan hau etxi Bai, hau. bai. Da, gero abeste puntakue barrize ze errein zan. Da, errein zan nien, hien mutzien permisu etxi hau ondizo beke. Bai. Hau, la manzana ez da, Bai. zan Hortuzarrena. Da, hemen tabernie begon zan, Bai, estankoe. gente tipo diferente ibiltzen zan, hemengo tabernan eta beko tabernetan. Hombre, totalien. Zelan zan hori kontu hori? Ba, hemen kaminuen, ati etxik azeri edeko, za? Da netorten ziren, Bilboti pasetan zirenak da geratzen ziren tabernan, da horretu ziren maitxo biero iru, eta areztua zen beranean temo kuekero los potentaus. Bai. Los potentaus. Bai, eta gero hortik aparte, hemen tabernan egoten zirenak, ez ziren beko tabernetara joeten, arek gorri fami eukia belako, ez da? Claro, da eta itxibez joeten tabernero epe, txutxinen emongo goz, nepe amantalaz moko kentzen joazen horri mosu mototen nien. Zer entzuten hemen nik orduen. Gumiek zelan atzen da Zuk bietan. atzerak adi egiteko, ez da? Zuk... Bai, ni banek izan nire itenik ez duten esketu gundo serie bete hasi nintzen da. Baina, zoz reitzela eti. Da esketu esarren be... Bueno, esan gu bengo etxik zabizela berrota. Bengo eti berrota. Fernando Bengoa, abogado, Bai. Bai. Egun duzuen ejerzio... Bai. Abogado moduen. Gero, kubara joan zada, etor zandiruaz, Bai.